Arratsaldeon denori, arratsaldeon gurera beste behin ere. Gaur gurekin gonbidatu berezia daukagu, lagun handia, Mikael Forrest. Mikael aspaldiko laguna da, Euskal Herrikoa, EH Bildukoa. Union Kaledonianeko bigarren lehendakari ordea da, FLNKS-ko nazioarteko arduraduna, eta egun Kaledonia Berriko kanpo-aferetako ministroa ere. Egunotan, Frantzian ibili da, Parisen, Frantziar gobernuarekin erreferendum berria adosten. Eta gaur gurekin izateko plazerra daukago. Bonjour a tous, bonjour a tous. Un placer. Ongi etorri, arratsaldeon denoi, guretzat plazerra da benetan gurekin berriro edukitzea, Euskal Herrian, berriro ikustea, kanpaina hau egiteko, erreferendum berri honen kanpaina egiteko. Ongi etorri Euskal Herrira. Mila esker, Gorka, eskerrik asko EH Bilduri, eta baita bertako guztiei ere, Euskal Herri osoari eskerrak eman nahi dizkiot, izan ere beti apaltasun eta errespetu handiz etorri izan gara zuengana, eta beste herrialdeetara ere, eta horrela aukera izan dugu, aukera eskaini diguzue beti, gure gauzez hitz egiteko, batez ere autodeterminazio eskubideaz hitz egiteko aukera izan dugu, parada izan dugu, zuekin sarritan hitz egin dugu auzi horretaz, baina beti apaltasun eta errespetu handiz. Ez da lehenengo aldia gurekin Euskal Herrian zaudela, kanakiak lehen erreferenduma antolatzera zijoanean etorri zinien guregana, atzotik daramazu Ipar Euskal Herrian, goizean Ziburu, Hendaia eta Urruñako herriak bizitatu dituzu, eta arratsaldetik gurekin Donostin zabiltza. Nire lehen galdera, kontestu apur bat emateko elkarrizketa honi, Kanakia Berria ingurukoari buruz litzateke. Nun dago zehazki Kanakia Berria? Badakigu gure antipodetan dagoela, baina zertaz ari gara. Hango jatorrizko herriak kanakoak dira. Melanesiar kulturakoak, melanesiar herrien parte. Nola eman da prozesu guzti hori? Zergatik eta nola bukatuzun kanakiak frantziarren menpe? Eta nola hasi zen bere independentzia aldeko mugimendua? Nola izan dira hastapen horiek kanakiar abertzale mugimenduan? Eskerrik asko, Gorka, egia da Kaledonia Berria, Kanakia maledosiar herria dela, Pazifikoan kokatuta dago, gogorarazi nahi dizuet, Pazifikoan bertan 3 bloke handi daudela. Batetik Polinesia daukagu, bertan Tahiti, Hawaii eta Tonga daude, Mikronesia dago, ere berean, bertan Kiribati, Niue eta bertako Marshall uharteak daude, eta Melanesia azkenik, eta guk, Kanaki, Kaledonia Berria ere bertako zati da, Vanuaturekin eta Salomon uharterekin, Fiji uharterekin, Ginea Berria eta Papua ere gure artean dauzkagu. Beraz, lurralde hau benetan Frantzia menpe egon da, eta 167 urtez egon gara Frantziaren menpe, hainbat etapa ezberdin pasa ditugu, beste hainbat koloniek pasa dituzten bezala, baina ikusi dugu Bigarren Mundu Gerratik abiatuta lortu dugula prozesu bat abiaraztea, nolabait esklabotza bukatu zenean, bertan abiarazi genuen Bigarren Mundu Gerra amaieran, 1949an, ondoren 1953an kanakiarrek boto eskubidea lortu zuten, eta ondoren hainbat estatus lortu ditugu 70. hamarkadaraino, eta guk ere bertan gobernu buru ere izan gara, Kanakian, Kaledonia Berrian, baina kolonia gisa hainbat ekintza jasan ditugu, hainbat programa politiko jasan ditugu, Frantziak martxan jarri izan dituenak, eta bertan hainbat ondorio izan ditu, bertako
biztanleak ditu, bertako natura baliabideak ustiatu ditu, bertako Frantziako ministroak esaten du sarritan, eta egin zuten, immigrazio masibo bat egin zuten, kanakiarretan bertara biztanleak ekartzeko. Beraz, ikuspuntu globalagotik ere, esan dezakegu lortu dugula Pazifikoa iritsitzen independentziako horrek ere gu ukitu gintuen. Fitik 62an lortu zuen, 75an ere lortu zen, eta 78an Salomon Uharteek lortu zuten autodeterminazio hori. Beraz, orain bigarren galderari erantzunez, Gorka, egia da, bertan gure nazionalismo hori sortu zen, gure aurrekariek lortu zuten, lehen ikasleek, hau da Frantziara joan ziren lehen ikasleek abiarazi zuten, bertan Fulaguz mugimendua abiarazi zuten, diploma zuten gazte horiek, nolabait gure aurrekariek lortutako eta egindako lana burutu zuten, eta 75etik aurrera lortu zuten mugimenduari forma ematea, bertan hautetsi kanakiarrak gobernura eramanez, bertan lehen aldarrikapena edo deklarazioa sinatu zuten, eta bertan fronte independentista ere FLNKS izenekoa ere abiarazi zen, sortu zen 70. hamarkadan, eta guk eskualdearen alde lanean jarraitzen dugu, bertako foro ezberdinetan, eta bertako foro bat egin zen uharte ezberdinen artean, 1980ko hamarkadan, eta bertan aitortu egin ziren bertako Kaledonia Berriaren autodeterminazio eskubide hori, eta beraz orain badugu eskubide hori, autodeterminazio eskubide hori, guk gure ibilbidea egiteko, eta gure subiranotasun osoa eskuratzeko prozesua abiatzeko, eta hori lortzeko erreala izan dadin. Beraz, egia da, gero izan direla gertaera tragiko batzuk ere, gure arduradunetako askok bizia galdu dute, eta aurten ere Pierre de Clerren hilketa gogora ekarri dugu, 1981ko irailaren 19ean eraila izan zen, hain zuzen ere bertako kanakiarren borrokaren kontra egiteagatik, eta bertako subiranotasun prozesua eten nahian, bestetik 86ko abenduan ere lortu genuen gure herrialdea berriro ere, nazio batuen erakundeko deskolonizazio prozesuan dauden herrialdeen zati izateko, eta beraz, borroka horretan dihardugu, eta oreka bat lortu nahian gabiltza, oraindik, nolabait estatuaren maniobra horiek oneratzen, egia da, berak Pazifikoan geopolitikoki duen botere hori lortu du, eta Zelanda Berrian ere, bertako nuklearrean ere egin du, eta guk ere solidaritasuna agertu diogu herrialde horri alderdi nuklearraren kontra, eta egia da 88ko koalizio honek nolabait lortu duela bertako okupazioa abetzeko, eta horrez gain arintzeko nolabait, eta bestetik badago benetan egora oso zaila lortu dugu, baina egia da garai haietan guk ere Matignon-go akordioak sinatzea lortu genuen, eta bertan oraindik Etxebau jauna eta Iuene ere bertan sinatu zuten, eta horri esker eta Frantziako herrialderi esker erreferendum nazional bat egin genuen, eta bertan Frantziako herriak bertako Kaledonia Berriaren askapenerako bide bat, edo deskolonizazio bide bati bide eman zion. Beraz, bertan, oinarri politiko horretatik abiatuta, lortu genuen negoziaketa batzuk martxan jartzea, bertako Frantziar estatuarekin, eta bertan Numeako akordioak sinatu ahal egin genituen, hau 1988an, eta prozesu hau atzera ezina da, bertan kompetentzia eta eskumenen transferentzia sinatuko da, bertan marko bat sinatuko
da, eta bertan palanka ezberdinak beraziko dira, politikoak eta estrategikoak izango direna, eta hori lortzeko asmoa dugu, izan ere hori lortu da, bertako enplegua ere, bertako langileentzat sustatu nahi dugu, eta badaude horrelako elementu asko gure bide eta gure borroka politiko honi perspektiba emateko eta gure subiranotasun hori lortzeko. Matinoneko akordioak, 88koak, eta baita Umeakoa, 88koa. Baina, zeintzu izan ziren akordio horien korapilo nagusiak? Aipatu duzu, edo esan duzu Umeako akordioaren ondoren edo geroztik, atzera ezina bilakatu zela dekolonizazio prozesua Kanakian. Zergatik, zesan nahi du atzera ezina? Eta nola ulertzen ditugu gaur egungo eman diren bi referendumak, datorren erreferendum berria, akordio horren baitan. Detaile apur bat gehiago eman aldiguzu horren inguruan? Atzera ezintasun horren inguruan? Bai, atzera ezina, batez ere 3. eskumen horretan, hau da, ezin dugu atzera egin. Beraz, lan eskubidea eta eskubide zibilak transferitu dira, izan dira eskubide batzuk jada transferitu direnak, baina testuak dioenez. 2014an dagoeneko eskumenak ja pasatu ziren, eta orain bakarra geratzen zaigu, regalien esaten zaigu diogun, hau da, bertako moneta, justizia, militarra, armada, eta kanpo harremanak arautzen dituen eskumen horiek transferitzea falta zaigu, 2014tik geroztik. Eta egia da, Macron jaunak ere, deklaratu izan du kolonizazio hau humanitatearen kontrako krimena izan dela, eta beraz, badirudi, oraindik ere badagoela hor gaixotasun bat, eta nahi dugula nolabait zailtasun bat badago, marko politiko baliagarri horretan izartzeko, eta era berean, estatuaren interes horiek ere abiarazi behar ditu, beraz, hor, guk lortu dugu nolabait nazio batuen babesa lortu genuen, eta bertan 14 misioetatik, 2014ko martxotik ona, deskolonizazio bidean dauden herrialdeetako bakarra gara misio hori daukagunak, eta beraz, badago nolabait ezaugarri oso politikoa dauden 2 misio horiek, eta beste 12 misio daude behaketa egiteko bertako prozesu horretan, behin eta behin iruzurra aipatu izan dugun heinean, eta beraz ondorioak eta bertako gomendioak, nazio batuen gomendionak, baliagarri izan zaizkigu, eta badago beste hautesle zerrenden arazo horri ere ondorio edo erantzuna emateko bidea eskatzen dugu, eta bertatik naturako baliabideen ustiapen hori ere kanpoko interesen baitan dagoen kasua izanik gurera ekartzeko aukera dugu, eta bertako enplegu lokala ere sustatzeko aukera dugu, esate baterako gaur egun Espainiatik, Belgikatik, naiz Holandatik datorren biztanle bat etor daiteken Umeara, Europako pasaporte batekin eta lana topa dezake, eta etxe bizitza bat ere eros dezake du, izan ere badauka horretarako eskubidea. Eta, tamalez gure kanpoko laguntza hori erabili behar izan dugu, eta, guk orain ere EH Bildura etorri gara, gure aukera hau baliatuz, eta Gorkari esan, melanesiar talde bat dagoela, 89ko martxoaren 14an sortu zena, eta, urte horretan, gure solidaritate elkartasun hori mantentzen dela ikusten dugu, gure laguntasun hor melanesiar herriaren babesa ere jaso dugu, guru aurrera egin ahal izateko, eta horrek nolabait bideratu du, nolabait sektore ezberdinetan aurrera egitea,
nolabait bertako gure ezaugarriak eta gure gazteentzako garrantzitsuak izan diren ezaugarri horiek landu ahal izan ditugu, bai eskualde ikuspegitik eta baita bertako ziklo horretan azken ere, numean jada fase ezberdinak izendatu dira, aipatu dituzue egin diren 2 erreferendum horiek, orain 3. bat egingo da, 2021ko abenduan, eta nolabait aukera izan dugu, eta gure gain hartu dugun ardura izan da, eta guk landutako aukera izan da. Ez da haizeak mendebaldetik ekarri duen gauza bat izan, guk landu egin dugun aukera izan da, hau da Fiji uharteekin ere lanketa bat egin dugu, bertako polizia indarren formazioan, esate baterako, bertako banuatutako erreserba eta Salomon uhartetako bankuarekin ere lan egin dugu, kompetentzia hori monetaren gaia landatu ahal izateko, kanpoko harremanekin FMI-rekin ere egin ditugu harremanak, eta bertako Crédit Agricole bankuarekin ere egin ditugu gure hartuamenak, jakiteko moneta aldaketa hori nola egin, edo nola bideratu oraindik ere independente ez den herrialde batean. Beraz, Melanesia aipatzen dugun alderdian, guk ez dugu behar bada Europar herrialde batek duen bezainbesteko indarrik, eta egin ditugu gure ahaleginak, eta hori aipatzen dut izan ere gaur egun badaudelako beste hainbat erronka etorkizunera begira gure lanketarako, eta guk ere egin dugu gure jarduna horretan, eta lan egin dugu independentziarako eskubide hori lortzeko, saiatu gara ikuspegi ezberdinak biltzen, horrez gain klima aldaketaren aurkako ikuspegia ere gehitu dugu, migrazioaren krisia, Brexita, badaude Europan beste hainbat auzi, oraindik ere irten biderik ez dutenak, eta guk ere gure planetaren aberastasuna biltzeko, eta guk ere planeta horren zati izateko hainbat ekimen egin ditugu. Eta guk ere indar edo potentzia handiei ere gogorarazi nahi diogu kontsumo gizarte honek badituela bere mugak, eta guk bertako biztanleak, lurreko biztanleak baditugula beste perspektiba batzuk emateko aukerak, bai gure egunerokotasuna eta baita gazteriarentzat ere, gazteria guztientzat, izan zuri beltz edo gazte hori berdintzaigu. Guk balio horien alde egiten dugu lan, elkartasuna eta errespetua lantzen ditugu, eta balio horiek lantzen ditugu bezala horiengan oinarritzen gara aurrera egin ahal izateko. 1998ko Numeako akordioan adostu zirela independentzia inguruko 3 erreferendum egiteko aukera. Baina horrekin batera ere bai, dekolonizazio prozesua atzera ezinia izendatu zela. Jada 2 referendum gauzatu dira, 18an eta 20an, urte bukaeran 3. dator, baina aurreko 2ekin ez bezala, 3. izan da, eta aipatu ditudan 2 ezaugarriak buruan izan da, hau da 3 adostu zirela, eta aldi berean atzera ezintasuna adostu zela, baietza ateratzen bada datorren erreferendumean ondorioak argiak dira, baina zuk aipatzea nahiko nuke, baina ezetza aterako balitz, zein da irekitzen zaigun agertoki berria, Kaledonia berriarentzat? Mila esker galderagatik. Egia da, EH Bilduk eta Euskal Mugimenduak, independentistak ere lagundu digutela, eta, zuek ere etorri zineten fisikoki, Kanakira, eta hainbat lan saio egin genituen aurreko erreferendumetan, lanketa horretarako bai hemen, bai Baionan, bai Bruselan bertan ere, bertako Europar diputatuekin, beraz, eskerrak eman edizkizot hori gogorazi nahi nuen, egindako lanagatik, izan ere, naiz eta azken lana batez ere, botoen bidez egingo den eta bertako herrialdeak egingo duen, zuen elkartasunak eta zuen babesak ere lagundu digu gure borroka honetan aurrera egiten. Eta baita emaitzak, lortu ditugun emaitzak edukitzen ere. Izan ere, izan ditugu zantzu negatibo ugari, azken
dutetan, izan ere, batzuk esaten ziguten 80% ezetzkoan aterako zela, 20% irabaziko zuela azken erreferendumetan, eta, oraindik goiz da, baina ikusten dugu lanean handiar dugula, bertan FLNKS-ko egitura ezberdinekin lan egiten dugu, eta baita bertako gizarte zibilarekin ere, bertan erakunde ezberdinak, bertako sindikatu, Eliza eta nekazari elkartekin ere elkartu gara, beraz 2018an lortu genuen hobetzea, eta gure ondare horretatik abiatzen gara orain 3. honetara, eta egia da 30 urte hauetan mantinunetik abiatutako prozesu honetan, ikusten dugu bertako kongresuan orain baditugu lehenengoz 26 aulki kongresuan independentistak dira, beraz gehiengo bat dugu, eta orain lortu dugu oraindik ere lan hori egin du, egia da COVID-a dela eta dena hankaz gora jarri dela, guri ere eragin digu, eta lanaren dinamikotasunari eragin dio honek, eta egia da, espazio ezberdinak eragin ditugu, beraz, horrez gain, guk mobilizazio hori edo estimulatu behar izan dugu, eta batzuetan izan ditugu jarrera negatiboak, baina egia da, nazionalismoaren aldeko martxa hori hor dagoela, eta martxoan ere lortu genituen hainbat barrutik gure alde baiezkoaren alde ekartzena, eta beraz, olatu honek lortu dugu 47% Bilbegan baiezkoaren alde posizionatzera, eta orain ere, ez dago oraindik herrialderik dena berez lortzen duenik, lan egin behar da, gure eta izerdia bota behar da, beti ere nahi dugun emaitza horiek lortzeko, eta egia da 3. erreferendum hori ere orain dator, eta egia da datarekin ados ez bageunden ere, izan ere estatuak berak zehaztutako data bat izan da, estatuak erabaki du 2021ko abenduan ezartzea erreferenduma, baina ikusten dugu oraindik ere, 47% horrek ere Pariseko lerroak bultzarazi ditu, eta orain lehenengo aldiz dokumentu bat abiarazi dugu, eta hor agertzen dira zeintzuk diren baietzaren eta ezetzaren ondorioak, bertan agertzen dugu zeintzuk izango diren intzidentzia juridikoak, militarrak, ekonomikoak eta bar, eta beraz, emaitzari erantzunez hor agertzen dira gure datak, baina gure lerro politikoa sendotze aldera, guk gure proiektu honetan 2018an 43 lortu genuen, eta azkenean, ehuneko hori handitu egin duen, 46 lortu genuen baiezkoaren alde bigarren erreferenduman. Eta oraindik egia da, oraindik ere trantsizio aldi bat ere martxan jarri nahi izan zen, bai baiezkoa, bai ezezkoa gailenduz gero, hor badago, egongo da, trantsizio aldi bat. Eta trantsizio aldi hori ez da guk goizetik gauera asmatutako mekanismo bat, Nazio Batuen erakundeak balidatutako edo onartutako mekanismo bat izan da, bertako estatuak aurrera egiteko, bertan Timor Lesten ere, 1989 eta 1989 egin zuten, eta lortu zuten, jada 2 urte dira, trantsizio garai bat ere egin zuten, eta orain lortu dute, guk ere egia da hor badagoela zati bat, eta baiezkoa gailentzen bada, transizio horrek eskumen horien, falta zaizkigun, justizia, moneta, armada eta kanpo auziak gurera ekartzera ahalbidetuko du, era berean lankidetza bat egin ahalko dugu, Australiarekin, esaterako, edo Frantziarekin, Singapurrekin, eta bar, baina ez horiekin bakarrik, aukera ezberdinak dauzkagun mahai gainean, eta interesgarria da, era berean azpimarratzea, hor badagoela Parisen aldetik aldaketa bat, izan ere ezezkoak gailenduz gero ere, eurek trantsizio aldi horri baiezko eman diote, proposatu dute. Beraz, hor dago akordiaren malgutasuna ere. Hau da, eta irrebertsibilitatea da atzera ezin jatusuna. Ezin dugu atzera egin, ezin gara beherago, geratu ez eskumen aldetik, ez politika publikoen aldetik ere. Izan hezkuntza gaiak, merkataritza gaiak, ingurumen gaiak, atzera ezinak dira lortutako aurrera pausuak, eta orain, referendumaren emaitza delakoa delarik ere, aurrera
aurrera egin beharko dugu, eta orain geratzen zaizkigunak dira konpetentzia horiek, estatuaren konpetentziak direnak, izan ere Pazifikoan ere bertan erabaki horra izango da planetaren datorren 50 urteetarako, Barack Obamak ere esaten du, Pazifikoan gertatuko denak ere baldintzatuko dira gure etorkizuna, beraz guk ere, beste hainbat potentziek ere badituzte segurtasun arazoak. Guk ez dugu horretarako eskumenik, guk subiranotasun eskubide hori aldarrikatzen dugu, hori nahi dugu, eta guk gure bihotza, gure indar osoa jarriko dugu 3. erreferendum horretan, eta, era berean errespetatu egingo dugu orain arte isuri den izerdi eta odol guztia, eta proiektu hau guztia etorkizunera proiektatzen da, era berean, eta perspektibak ahalik eta zintzoanak izan daitezen FLNKS-ko nazioarteko arduraduna izan zara, egun kanpo aferetako ministroa Kanakian. Ze garrantzia dauka nazioarteko lanak independentziarako bide horretan? 2018an Europatik eta mundutik bira bat egin zenuten, babes bila. Orain ere, antzeko aukeretaz hitz egin dugu, elkarrezketa honen aurretik izan dugun bileran. Ze helburu dauzka zure bidai honek? Eta zertan lagundu diezazuke nazioarteko lanak independentzia eskuratzeko? Déjà, premièrement, c'est notamment pour Etxe Bildu. Lehenik eta behin, Bilduk gure elkartasun indarrak sendotzea laguntzen digu, ahalbidetu digu, eta bide horretan jarretzen dugu, bide horretan, eta egin ditugu akordioak, gure esperientziak partekatzeko, Numeako akordioa hitz egiteko, izan ere prozesu berria izan da, dekolonizazio prozesu berri bat finkatu da, eta horrez gain, Euskal Herriko independentistak ere, izango duzu ez zuen ekarpena egiterik Pazifikoan, eta guk jarraitzen dugu borrokan, prozesu horren alde, eta proiektzio horiek egiten ditugu, eta proiektzio horiekin ikusten dugu, herrialde ezberdinek, esate baterako, eta batez ere Euskal Herrian badaudela nolabait elkartasun horiek, badaude ezberdintasunak, eta badaude bateratzen gaituzten elkarguneak ere, eta horietan abiatzen gara, horietan oinarritzen gara, esperientzia ezberdinak garatzeko. Afrikan, Karibe uharteetan ere izan dira horrelako ekimenak, eta asko ikasi dugu, telekomunikazioei buruz ere ikasi dugu, hizkuntza politikaz ikasi izan dugu, hainbat ere motez hitz egin dugu, eta gu hemen egia da nikelaren erdigunea garela, munduan lurralde garrantzitsu bat gara behintzat, eta gure aurkariek ere, hor badago Txinak Pazifikoan izango duen gaitasun eta izango duen etorkizuna ere hor dago, beraz guk Txinara esportatzen dugu nikelik gehien gaur egun, eta beraz elkarreragin bat izango da. Horrek ez du esan nahi gehiago lan munduko dugula, edo harreman gehiago izango dugula Txinarekin, Estatu Batuekin edo Frantziarekin baino. Baina martxan jartzen jarri beharko ditugu politika publiko batzuk, nolabait gure bertako konfigurazio sozial hori martxan jartzeko, eta nolabait etorkizuneko pertsona kanakiar hori, zuri beltz edo delakoa dela ere, bere zintzotasun osoz gure perspektiba horretan eta planetaren aldeko perspektiban sar dadin. Bestetik badaude, beste egoera batzuk, badaude kanakiarrak diren hainbat lagun, asko lagundu digutenak, COVID-aren krisiak eragindako krisi horretan, eta osasungintzan lagundu digutenak. Guk ez daukagu inolako arazorik Kubarekin osasun lankidetza bat sinatzeko, esate baterako. Izan ere ikusi dugu, zailtasunak badaudela, Australiako diplomak, osasungintzan dauden diplomak, onartzeko eta baliozteko arazoak izan ditugu. Beraz, beste koalizio batzuk edo lortu ditzakegu. Eta ez da, lehenengo aldia, izan ere, kanakiar asko joaten dira gero Australiara bertan sendatzera. Eta, gure
aurrak bertara ikastera dazten bezala, gaixoak ere bertan osatzen dira. Eta bueno, honek argi uzten du eta argitaratzen du zein den nazioarteko harremanen garrantzia, bai subiranotasunaren aldeko borroka horretan, bai beste esparruetan ere, baina garrantzitsua da era berean, etorkizuneko lankidetza horiek aurre ikustea, gure formazioak partekatu behar ditugu, bai finantza moduak ere bai, horrela aurrera egin ahal izateko gurean ere, etorkizunerako sektore bat ere badago, bertako bioanistasunaren inguruan, bai bertako fauna, bai flora oso aberatsak dira, baditugu baliabide garrantzitsuak eta seguruenik horietan ere oinarritu ahal izango gara etorkizun batean. Eta berriz ere, gure ongizaterako izango da. Ez da astean 5 edo 6 egunez lan egiteko, zergatik ez 3 egunez lan egin, eta gero aukera eman arnas hartzeko, lasaitasunez bizitzeko, hor badaukagu, beste zabaltzera doan beste aro bat atorkigu, eta egia da, munduko martxa hori alda dezakela, baina guk orain gure lurrari erantzun behar diogu, COVID-ak eragin handia izan du, beraz hor ere erantzun beharko dugu, eta guk ere aurrera egin beharko dugu, eta aukerak onak egin beharko ditugu. Ongi aukeratu beharko dugu etorkizuneko bertako biztanleek bizi hobeago izan izaten. Zure desio hori datozen belaunaldi berriekiko daukagun konpromisoarekin utziko dugu elkarrizketa hau. Oroitu, momentu berezia bizi dugu Europan, momentu berezia da estaturik gabeko herrientzat, Eskoziak berriz ere bozkatuko du, Irlandan erreferendum bat ere antolatuko da datozen urteetan, eta Kanakiak dudarik gabe abenduan 3. erreferenduna gauzatuko du. Horren urruti eta horren gertu Euskal Herriarekin 11-12 kilometrotara, baina estatu frantsesaren parte. Eta urteetako anaikidetasuna Euskal Herriarekin. Merci beaucoup, Mikael, puretrela tuyo. Eskerrik asko, Mikel, gurekin egoteagatik, Kanakiaren askatasunaren alde borrokatzagatik, zure borroka hori gure borroka ere bada, izan ere zuen askatasuna ere gure askatasuna izango da. Espero dut laster berriro ere elkartuko garela nazio batuetan, bakoitza bere eserlekutik, bakoitza bere herriaren ordezkari. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko EH Bilduri aukera eskaintzagatik.